Ba, bueno, gaurko gara neskat Rapunzel skateparka, oza, skaterrak, skatepark honetan Rapunzel izena duena. Eta, bueno, skateparka dauken dut berezitasuna da, ba, skaterrekitako gauza dela, hain dut modezo zer ez eman, ez da dikurik, ez da dikurik, ez da zerrez. Eta, bueno, ba, horregatik elkartu gara hemen. Eta, azkenen, hemen da onerazo larriena da, euri izanen, ez dakit, noa, joan, eskiten ibuzeko ez dago eskipar kubietuik ez da ez derrez. Eta, bueno, ba, pertsona bat zuei, okupetu zutzaien, ba, lekoa proiektea eta trapa bat zutzea. Eta, bueno, ba, hemen gara denak.